Galtzen, hori agin bat kezkatzen nagoela, zen hori da niretzat arazo guztien oinarria. Zen igual beste moduan bizi baldin bizitzen baldin bagea o lo que sea, igual... Dana erosi, baina erostezun horrek ez dutzu beteten ez ebez. Gero esaten dute, 30 urtekin, oraindikan gurasoen etxean jarritzen dutela. Eskenean futuruago gara, tio, eta ez dakizela tio, eske... Jo que sé, eta ikusten da asko, hori danak interesa jokuan dauz, danak interesa bakarrik, osea, eske guk ez du balixo eze, mundu puta honetan, eske ez du balixo eze be, dirua balixo, dirua, klar, si akaboteak be diruak ostea ezatzu, tio. Osea, eske, lotzagarri da, baina hola da, tio. Guk ez da zertaz gehatzen, azten. Hori, bakoitzak zerbait egiten badu iranetik taula, nik uste aldela, eta batez ere, ezakit, burrukarako grina hori edo hemen Euskal Herrian nik uste handiagoa dela. Ez, ezakit, dai zergatik agian behar gehiago izan dugulako borrokatzeko edo... bai, nik uste baiet, aldugula zerbait egin. Igual gazteriari buruz gehien keskatzen nagoena da orokorrean dagoen pasotismoa. Ni pentsau nahi den puntua eta jokabala, aldago beharko dula, zerbait, o ja responsalia gehiago hartu harkipikula, o zerbait inbarko dugu, zagoela ez dut ezeitxo. Zaikit, dena gehala oso berekoiak. Dena gure onerako, nik hauta hau eukitzen bade, ja beste guztia berdin zait. Eta orokorran ikusten dut gauza txikietan, eta gero gauza orokorretan baita. Beti dago jendea, bezkeno ez dola ez herrimen, baina beti ikusten die ez di asko izaten, baina gutxi batzuk, esatezula, hostia, horre balio da eta horre zozein da. Batzu pijoputa batzu dira, dana ikasmari eskaketan, danok eukidu etxia, danok eukidu janarixa, danok eukidu erropia, dana mundozko bizitza honetan. Ezin jo pretendiu, jo que se, 60ko hamarkadan, 80ko hamarkadan bizizian moan bizitza, imposiblea da. Kamiseta asko eta Che Guevara asko, ez? Eta revoluzionaizo asko ikusten dut, baina etxeko butakan jasarria. Eta superstar mundu muitzen dena azkenen gu izan barga. Osa, gazte jendea, ez da hit, hola gauza asko ez da guitzei. Baiko zabia zu puta bola. Hola eman da gauza kondo dauzkeu, orduan arriesgatzea bezala beste gauza lortzea, hoi kosta bilentzea dugu. Benetan importauen momentuan, bakarrik zauz, osea. Gehienetan bakarrik pentsatzen dugula, hemen bertan gertatzen diren gauzetan. Eta nik uste oso arazo larria daudela hortikan, eta zerbait egin dezakegula, ezakit. Nik uste dana pixkat modesto eta izango baina mundu pixkat hobetuko zala. Eta hori ikusten da diferentzia, gure bizibiarrak zentzu dian da bestatzen zentzu dian. Gu hemen zapatilla poli batzuk baik, neharrez estenga besta batzuk, sakarri besta goinean. Pobrezie eta holako gauzak urruti bezala ikusten duzu. Da ikustezu gauza urrutikoa. Grifoko ura, urik ez duela botaten, ez? Eta, zer? Azteko, igual mundua da inbeste kompetentzi ez dauna bezala, horrezakit. Beti dau gizton beharra bezala ondoka baino bea izan barra bezu, eta ondoka baino bea izateko zankaria jarri barra bezu, jarri jentzaio. Politika arazo handia daude, eta horren ondorioz dena okerrera da. Ez die, gure gauza ez dau gezki gauzak orokorren, nik nire bizimodu gure bizimodu ondo hau. Zeman tempora jarritu biba hola? Ez? Beste alde bate behira. Beti beste alde bate behira. Ez, gure zela ondo doian? Ez? Ez dakei baina, zera planteatzen hasi gara zen. Honek, topeatzen dira. Gauzak aldatzeko medio euki bakarrik madela, enbardien medioek horta aplika. Nek aliolik, baina hola, errebentaikia. Eta harten ez da hori bakarrik. Ojalá reviente. Así de claro, merezi uta daku. Basekin txakun gauza txarrena merezi uta daku. Ez da munduan geu baino arraza destruktibo haurik. Gizaki beti izan daula, eta nire beti izan daula da. Zakit, ikusten dut munduan gauza asko gertatzen ari dela, eta gehienetan ez dagoela ezer egiten.
Eta ez dakit, igual batena batzen bagea, ez? Zerbait lortu dezakegu. Eta goze siltzeian jende guzti hori da nahi launtzeko, ez dakit, minak arrazoi, ez? Baina, ez dakit, uste pertsona banaka ez gala, ez erren, así danako intentzio pixka jarri ezkeo lortuko genukela. Zerbait egitea, deno gura ditizaren jatzen badugu egin ditu. Barrokora pizkat espabilau, hasi... Baina, ez dakit, jendea gure daudana, nina gero ez da biten ez ebe. Ez da ditzu? Eta ez bordan ez kejau. Eta ez dakit, pixka mugitzen bagea. Denak batzen bagea, edo zerbaitegatik borrokatzen dago, nik uste lortu ezak. Soluzioak topa dira futuro bateako. Eta futuro bateako soluzioak topa ikeko, individuo mugura ez dira, topa bidea kolektibo mugura. Zanok batera topa bidu. Indeken bakarra gura, zaur beste inarekin da. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. For you I bleed myself dry. It's true. Look how they shine for you. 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 Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things that you do.